Aurtengo uda ikastaroan Bisesarekin batera antolatu dugu egurrez egiten ari diren eraikuntza garrantzitsuena aztertzeko. Hemen Euskal Herrian, pixkat Europa mendebalde hontan egiten ari den etxebizitza eraikina handiena aztertu dugu, Hondarribiako 75 etxebizitza, eta baita ere proiektu hori konparatzen ari gera Kanadako beste eraikuntza batekin. Kasu honetan, unibertsitate baterako egoitza bada, 17 pisu ditu egurrezkoak, eta bi eraikin hauetan erabiltzen ari diren teknologia ezberdinak konparatu eta hauen inguruan hitz egiten eta eztabaidatzen ari gera. Ikusten ari gerana da, esperto ezberdinekin, aditu ezberdinekin, teknologia hauek geroz eta egokiagoak direla etxebizitza bloke handiak egiteko, eta lehendabiziko proiektu pilotu hauek pentsatzen dugu izango direla adibide bat jarraitzeko etorkizunean eta geroz eta arruntagoak eta orokorragoak izaten hastea teknologia mota hauek. Batez ere Europa iparraldetikan garatu diren teknologiak eta sistemak pixkanaka hegoaldean ere erabiltzen hasi gera, eta baita ere suposatzen du etorkizuneko aukera bat bertako egurra eta bertako basoei irtenbide bat emateko eta material jasangarri honekin balio handiagoko erabilerak izateko.